Egunon, ongi etorria asteartetan sarera. Beti bezala, elkarrizketa batekin hasiko gara. Gaur, Andreak ekarriko dugu. Zer prestatu dituzu? Kaixo Peru, gaurkoan Olatz Salvador dugu. Eskaketan eta Olatz Salvador egindako proiektuan, abeslari, gitarrista eta pianista da. Eta orain, bideo bat aurkeztuko dizuegu. Gaur gurekin Olatz Salvador saldua izango dugu, 1990ean jaio zen Donostian. Nahiz eta bestelako ikasketak burutu dituen, gaur egun bere bizitza musikari eskaintzea erabaki du. Eskaketan taldean tekletan aritu da azken 8 urteetan, eta duela gutxi bakarkako bidea ere hasi du, Zintzilik izeneko lehen diskoarekin. Gaur gurekin Olatz Salvador. Arratsaldeon, gaur musikari munduan aritzen den Olatz Salvador etorri zaigu gurekin. Zergatik nola hasi zinen honetan, noiztik? Azkenean ni umetatik naiz musikari lotuta eta ikusten guztiak gaudela pixkat musikarekin Alemanian, baina nire kasuan piano jotzen hasi nintzen lehen hezkuntza hasieran, urte 7 pasa ditu eta gero erabaki nuen uztea. Gero gitarra ikasten hasi nintzen gauz, aitak erakutsi zidan pixkat eta gero etxean jotzen eta horrek hasi nuen. Eta horrelago hartu ditugun bajo klaseak, harmonia, sokoetan formatzen, baina gero paraleloki eskaketan proiektuan hasi nintzen duela 8 urte. Zure diskoa bakarka egin horretik, eskaketan taldean zaude. Nola erabaki zen bakarkako bidea? Ez nuen erabaki, izan zen abesti batzuk nintzen eskaketan proiektuan ez zitzaren iruditzen eta jatzen zutenik, eta ez nekien oso nora eraman abesti hauek edo zer egin hauekin, eta lagun batek eskaini zidan aukera kontzertu bat emateko. Eta urduritasun handiekin aurkezten ditu publiko baten aurrean egin aldiz, eta ikusi nolaren amaitzen zutela, eta aurrera kontzertu batean zitzezkidan, eta ja segitzen pixka seria gozatzen. Eskaketan eta Olatz Salvador, zer ematen zuen? Eskaketaren hori 8 urte daramatzat eta taldeak 10 urte beteko ditu aurten, eta orain beste urteetan konfiantza handia eskuratu dugu, bata bestearekiko, eta azkenean karien handia dugu elkarri. Eta gainera da honek ere askotan iritzi desadostasunak daudenean eta diskusio askotarako ematen duela baita ere, baina egia da urteak aurrera joan horrein ikasi dugula gestionatzen eta oso arraupolita daukagula. Eta gero kontzertuetan jendearekin konektatzen dagoen azkenean oso egoera interesoa eta komita bizitzen dugu. Eta nire bakarkako proiektuak ematen dit musika beste batera bizitzeko aukera, jotzen ditut bere abestiak eta nik nahi ditudan bezala eta nahi arte bakarriko ditut, orain hasi banda batekin jotzen baita. Baina ematen dit azkenen aukera nik kontzertua zuzentzeko, nina ez protagonista eta hori da niretzako erronka bat egiten. Zein duzu kontzertu duzunean? Ez dakit. Eskaketanekin kontzertu nik uste potentiena izan dela zen Zurriolan batzan jo genuen, Mantxago aslarekin, dakit zagozen zuen. Mantxagaren kontzertuan egin nire pertsona ziren, eta imaginatu nola zagoen dantzak, eta kontzertu hori izan da uste eman dugun horrela esan intensoena, potenteena, markatuta utzi behar nago izan da. Lanaz ere bai ikaskien egiten da, zer ikasi duzu musikak? Gauzakiak, musikan sartu nintzenetik, denbora guztien ikasten nagoen, azkenean ikasten ditutu gauzakiak, ez bakarrik musikarekin lotuta ikasten duzu beste batzuk batean egoten, ikasten duzu jendearekin konektatzen, askotan niri baino izan dira jende asko ezagutzeko, niri gura ezagutzeko beste gora desberdinetan. Nik uste denbora guztien ikasten ari izena. Bide luzean etorri duzu momentu bat, eta gogoena? Ez dakit, momentu
onpila bat ditugu, niretzako kontzertu gehienak dira oso momentu onak. Ikustea jendea zure abestietako letrak abesten zurekin batera, hori oso horrek asko betetzen du azkenean, eta nik uste ez dago momentu bat eta bakarra igual hori definitzeko, daude momentu pila bat, egiten bat ateratzea. Eta momentu txar bat, duela bete autoestripu bat, eta horren ondorioz utzi bat izan dena, jango nintzen, eta hori oso momentu gogorra izan zen adibidez. Taldearekin ezin jarraitu, kontzertu gira bazagun prest eta ezin gira hori horrekin, baina azkenean lortu genuen soluzionatzea eta dugu. Badakigu emakumeak musikan dute presentziaz, hausnartzen aditu zaretela musikari sortza bat. Nondik sortzen da hau? Nik uste sortzen dira, azkenean kontzertu bat ematen dituzun neurrian, jendea soregin aurkitzen zera eta talde asko ezagutzen dituzu, baina ikusten duzu ez dela hau ez dela neska eta mutiak pixkate horretatuta hona izkezkela, ikusten duzu dela mutiak direla, edo dekoraren ematen. Nik uste emakume musikariok erukarak kezka bat, eta bezalatatzen zen, zeragatik gertatzen zen desoreka hori, eta hori egitzea eta pixkate hausnartzea dugu. Orain zuk zer esan zenioten musika munduan sartu nahi duen? Sartzen bada musika munduan izan daria pasioarengatik eta ez pentsatuz kanpora begira edo jasoko duena, zerrenan ez da mundu horrexea, ez gara musikari behirak ez gara musikatik bizi, eta adibide bat akazu den, bere musikaria dago. Eta orduan geritzen zaiguna da pasioz egiten dugula eta bia gozatzen dugula. Hori gertatzen bat daizue horrela. Badakizunez eskola batean gaude, zer oroitzapen dituzu eskola gaudez? Nahiko onak. Oraintxe bertan ez nintzateke bueltatuko zuela dinera, uste zuela dina nukarenik honea asko betela, eta asko horretu ez dela, baina niretzako bakoitza importantea da, eta importantea da bizitzea bakoitza dauzkan pasio horiek ez. Orain, imaginatzen dene mundua zuela dinarekin eta orokorrean horitzapenak beko ikasketetan eko begirik nintzen, lagunak duzkan eta beti dauzazu gora berak, baina orokorrean balantzea posibitu. Orain zer esango zeneake deratzeko dauko ikasleak? Uste, DBH guztia dela fase bat nahiko intenso bizituna eta igual gauzak ikusten dituzula nahiko era absolutuan, pentsatzen gaizki bazara dena kaka bat dela, ez dizula itenkoeta emango, nik uste erresa dela gora horiak dukitzea adilortan, eta nik esango nukena da bera pasatzen dela, gauza txargoztiak badoazela baita ere, gauza onpila dela horrenik gure zain, eta saiatzeko egoera guzti egunetan. Eta azkeneko gauza bat, hemen dugu gitarra eta mikroa. Animatuko atzinetik gure ikutzea. Bai.
Gora pilatzen
Hau izan da gaurko elkarrizketa, eskerrik asko dat, eta saretuko dugu ero berriekin. Bakizu bezala, taldekideen artean, 3 ero berri zoroak aukeratu eta, etorri da Maite aurkeztera. Kaixo, Maite. Kaixo, Peru. Lehenengo berria da ona batek gurasoei 1000 euro hartu zituen eta zati txikietan egin da. Hurrengoa, Maite? Eta Estatu Batuetan modan jarri da yoga egitea ahantzekin. Nola da, Azkeneko, Maite? Eta azkenekoa, 32 emakume Oriotik Bilbora arraun egiten erronka gainditu zuten. Hori emakumena. Hau izan da asteartetako saioa. Espero dugu gustoko izana eta horrengo asteartean.